gu herri aldestuan sortu ginen. Arbasoek aberri mendrea utzi ziguten, merkataria beratzek merke edo kario erosten dituzte gure lurrak, gure jendearen ezurrak, lurrak eta ezurrak. Eta badoa zurtaroak, eta gu ere bagoaz, gero eta gutxiago gara ginena, gero eta urrutiago ginena. Zer geratuko da gerorako, leku izenak agian ez besterik, Ursuia itzazu irulegi, osuruk eta txoko maitia. Jendeak misterio aire batekin ahoskatuko ditu izen zaharrok. Jendeak misterio aire batekin ahoskatuko ditu izen